baina hortiketak ez da. Ezango nuke 8 metrotatik. Ona litzateke tau, atzen aldira mar puntuko aldearekin iristea. Imiskas. Barruraino. Oho! Hori da hori! Andersenin mutur aurrean egin dira. Baina behira, behira. Ze animoan non dauden, helago kanasta zartu duen gizona. Txapelak entzeko birrintzea. Ezkin digu, begira nondik etorri eta gainera. Baizelan sartzen dan, eh? Dan bala Timiskase. Hau da, goi mainako jokoa. Bueno, gaur eguerdian esate beran joan, atzo.